Eta gero, karnabalak eta? Karnabalak zelebraten ziren orduan? Errabi jantzike, nike bat tamatu ikusten hemen, baina... Zelan, errabi jantzitze zer da hori? Zelan esaten zia, guk errabi esaten entzen, eta hone mosorrotut esaten zia, ez da? Bai. Guk errabi. Errabi jantzitze? Errabi jantzike. Eta lantzien bat ukuste esan, ez da, lantzien bat, baina esan berez, ongorik esan berez. Gero hemen itxen zan baitxe maskaritza baitzen zan, Maskarita gure baina, gure denporan galazotako narren jasten ziren. Maskarit ez dut esaten, muserange baino. Muserange? Bai. Eta zelan izaten zan hori jantzi? Por ejemplo, neben fraka batzuk imini, sombrerruet, aurpigin kareta bat. Eta gero herrizen disfraza edo lakorik itzen zen? Bai, itzen zen. Hori karnabaletan, Hori karnabaletan, ja. Marro jantzitxe. Mutilek eta neskak? Bai, marro, hori marro zaten zen,